Ba, hori da pixka zalantza, ez, etorri aurretik, ba, bueno, pixka askea ere bada, ez, orduan, bueno, joko dute nire bilbideko, ba, bai berri txarrak, atamalo edo peire eman zen kantu solte batzuk, eta gero, bueno, irutu zait, eraginak edo pixkate agerian usteko, ba, balako kantu batzuk ere joko ditut. Ondo, luze ere bai, kasi bilabete eman ditugu hor Los Angeles inguruan, baina oso pozik ez, uste azkenean esfortzua merezi izan duela, eta bueno, azaroaren 21ean atatzen da diskoa, gaur bertan justu etorri horretik jarri dugu ja lehenengo kantua aurrerapena argitaratu dugu, eta bueno, nik uste, ez dakit, ba, oso gustora geratu garela hirurok ez diskoarekin. Aurretik ere, ja urtebete pasada galder sartu zenetik eta ordutik egin dugu gauza pilo bat ez bakarrik jo, eta bueno, ba, konbibentzia eta holako gauzak ere ba, egin dugu Asiatik bira bat, Hego Ameriketan egon ginen, estudiotik ere pasa izan gara, ez disko oso bat egiteko, baina egin genuen Laboaren omenaldia, egin genuen Herri Urratxerako kantua. Orduan, bueno, gutxi gara talde batean bizi barrituzun, ez, hola, aspektu guzti horiek ez pasa izan ditugu eta ba oso pozik. Bueno, bira berez hasiko dugu 2012an. Hartu genuen erabakia otsaila arte ez hasteko, ze bestela nolabait elkartzen zitzaizkigun bi bira jarraian, eta bueno, nahi dugu pixkat paiolaren aro hori bukatu orain disko aterako da 21ean esan bezala, eta gero, bueno, bi hilabeteko tarte bat utzi dugu, ba, bueno, zuzenekoa behar bezala prestatzeko, eta guk ere pixkat arna sartzeko, eta irnar berrituta bueltatzeko, bai. Hau da diskoan sartu dugun kantu berezi bat, nik esango nuke, da, orain bakarka jotzen dela, ez da oso epikoa izango baina bai, uste dut diskoan berezia izango dela. Eta da, inongo mozor hori gabe pop kantu bat esango nuke dela, baina bueno, diskoan inkrescendo dijoa eta bueno. Gaurko izan eskatu dio bomboak galderri, eta txastona eta aberre, aklaratzen nahi zuen. Iraila izango zen, hitzak urtaro batetik bestera. Bidaltzen genituen, izen gabeko txorien antzera. Zerua ilun, soineko beltz, zuain eder. Nik zerotik hasi nahi nuen. Iraila izango zen, munduaren nekea hostoetan. Maite izan genituen, gauzek zentzua galdu zutenian. Zerua ilun, soineko beltz, zuain eder. Hain eder.
Nora igarri orduan Iragan hau guztia betiko izango genuela aurretik aurretik Iragana guztia